Gabon, hemen gauz, beste gau baten, hau izango da hamaikagarrena, eta euskera esaten denez hamaika asko da, eta beraz azkena be izango da. Eta arrazoia ez da hamaika zenbakize edo asko izatie, arrazoie testuan sartuten bazara ikusiko dozuen artikulue da. Pentsaten dut nartzisismo nahikoa izan dela, eta gauza batzuk jakin eskero, ezin da nartzisismoa betiko luzatu. Beraz, gaur aspaldiko poema bat irakurriko dut. Hau izan zen nire 34. olerkize. Itxikusten abitsi dut. Mila bederatzeron da laurogeita hamabostekoa da, mila bederatzeron da laurogeita hamabosteko maiatzaren 25. Beraz, zenbait joan dira, 25 urte terdi. Eta ondo gogoratzen dut alan bere, noiz irakurri nauen. Eta purbet, danak ez deko arrazoirik, eta beraz, zenak eroan da, deko izenburue, eta ni askotan oso arrazionala nahi. Eta horregatik askotan gustatzen jaz bebai aldarrikatzea arrazoinmenik eza. Edo zena, edo irrazionaltasuna, edo deitzu gura dozun moduen. Hona doa, beraz, nire azken irakurraldia izango dana. Lehenengoan hasi nahien hemen likiokin dauela protagonista, eta emoten dau gaur be agurtuteko ona etorri gura izan dauela. Zenak eroan da. Gaur izan nahi dut, umeek baino ez dakusaten izarra. Eskuan eduki, argiaren usain gorriaren bila dabiltzan arimaren itzalak. Zergatik mundu honetan ez dut nik agintzen. Bihotzak neurtzen dituzten balantzak apurtzeko. Tximeletaren egaelaldi ordilak askatzeko. Haize horizko gurpilak zulatzeko. Agintari ona nintzateke. Unibertsoaren arima errukarria haragiaren desirara gidatuko. Agintariaren gorputza silbor zuri biluzien azokan salgai egongo da egunero. Agintari ona eta astua menpeko guztien onerako. Txindurri itzuen atzedenerako. Agintaria, bere buruaren jabe izateko ere gauza ez dena. Eta itzaropenez, egunen baten denok geure buruaren jabe izango gala, agur, hemen amaitxu da hamaika ataleko abenturatzua, ja nahiko CO2 gastatu dut. Eta mundu errealean egongo gara, urrengorako. Moz handi bana, eta urte barri joan, emoten dago eskenien amaitzuko dala urte berezi hau, eta espero daigun normaltasun barrize jarrituko dugula urratuten normaltasun zaharra urratu